Oso ondo! A ver, bizungo rike! Karri honet! A ver, nahi zuen, nire bai hemen ipite! A ver! Topado dugu, lehenango bizungo rike! Zabaldu inbiel, te irakurri ze, dinon! Eldo eskupetia! A ver, listo, eh? Zabaldu inbiel, eh? Lehenango gutune! Ia zer dinon! Tranca tran, txan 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 txan. Ezi osoa ikusi, ezi osoa ikusi, ezi... Al revés dau, al revés. A ver, trikuarriaren iturria. Idakurri ezazue trikuarriaren gainean dagoen idatzia. Herrien elkartasunari buruz hitz egiten du. A ver, irakurrikot altuen zer dinon, eh? Arrisko erraietan, batu egon aizilek, arrisko erraietan sortuz emaria, magik bidaltzen dauzku mamasko irria, ur gardenen kulunkan lastan pizgarria, leak elkartzen ditu gure bost herriak. Guztesue, horri da errekiek, errekiaz batera eitzen dabe, elkartasun mesu bat, errixen arteko elkartasunez. Zek elkartze hotxu errixek, lea ibaixek. Oin preguntie, importantie, azartu benbizue bestelan danok eskola. Bale? Nongoak ziren iazko ikasturte bukaeran kantatzera etorri ziren bi neskak? Kuba. Nongoak? Kuba. Kuba edo buka? Kuba! Oso ondo, oso ondo! Eta, zein gendu nor, babardine, Kuba eta Euskal Herrixen arteko elkartasun bidie. Bale? Oin, atentu danok, eh? Futbol zelaiaren inguruan, txirristak pasa ondoren, kasu! Beharrazkoa da txirristen gainetik pasatzea. Bai? Hortik, bueno, bustitxe dago, ozak, goitxin pasau, aldo zuenak, baina ez dakizuen akun bizarien da, sobrin undaba. Ba, bestie? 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 Bestie?